Ongietorriak beste behin ere, 3. elkarrizketa honetara, Zierbenan 11 lagunekin euskaraz elkarrizketa saio hauetara. Gaurkoan gurekin Lander Sánchez dugu. Lander Abanto Zierbenakoa da, surflaria, urpekaria, beste gauza askoren artean, eta lotura handia duena gure herriarekin, Zierbenarekin. Kaixo, Lander. Kaixo. Zer moduz? Hemen gauz, berriro, larena hondartzan. Oso ondo, beti biltzen zara. Beti. Hemendik. Bale, hasiera emateko saio honi lehenengo galdera daukate prestaturik. Vale. Esan dut, surflaria, urpekaria eta irakaslea ere bazara, hori jendeak ez daki, seguruenik. Baina nola definituko zenuke zuk zure burua? Azkenean, igual hasta nik ere ez dakit ondo, baina eguneko momentu guztietan beti banabil itsasoarekin oso gertu, itsasaldiekin, eta ez dakit, mugitzen naiz pixka bat itsasoarekin batera, ere bai nire beharrak ditut, ere bai irakaslea, lana, ikasketak, baina itsasoa maite duen pertsonan eta arekin batera mugitzen dena. Horixe, bera, zen hurrengo galdera, niri Lander esatean itsasoa datorkit burura. Noiz hasi zen zuen bion arteko lotura hori? Ez dakit, izan ere surfa baino lehenago nik uste dut itsasoarekiko lotura hori zegoela. Txikitatik, nire gurasoak itsasotik gertu ezin naute, sorte hori izan dut. Eta ez dakit, bertatik, ez dakit, 4-5 urtetik aurrera, ja konexio hori edo lotura hori ikusi nuen. Eta, gero surfean hasi zinen, bai. Zer engantzatu zintuen? Pues surfa azkenean txikitatik hori, igual hondartzara netorrenean edo igual surflariak ikusten nituenean, oso txikitatik ni ama eta aitari eskatzen nizkion, taula bat erosi nahi dut tal, eta antojo bat ez. Eta azkenean pixka bat diru izan nuenean, taulatxo bat erosi nuen, egia esan ere bai eskolako andereño bateganak sortea izan nuen hori sur saio bat prestatu zuela eskolatik, eta horregatik surfa ez dakit, ikusi nuen beste kirol ezberdin bat bezala, eta hasi bezain laster ikusi nuen zerbait ezberdin zuela. Eta ez dakit uste dut... Futbolean ere aritu zinen, ezta? Bai, futbolean aritu naiz 15 urteraino, baina azkenean hori, eske surfean aurkitzen nuen beste gauza desberdin bat. Itsasoarekiko lotura hori, egunero desberdina dena. Eta surfean normalean, gehienetan, hemen aritzen zara, Larena hondartzan? Bai, azkenean Larena hondartzatik 5 minutura bizitzen naiz, eta egia esan oso hondartza berezia da, urteko egunia guztietan olatuak ditugulako, oso ez dakit, oso hondartza salvajea da, eta gero ere bai, normaleak oso regularra da. Marea guzti itsasaldi momentu guztietan ditugu olatuak, eta hemen bizitzen naizenez, nire lekua da ere bai. Eta bada bereziki maite duzun edo gustuko duzun tokirik hondartza barruan? Bai, hombre, gehien bat... Daiteke kontatu zein den... Bai, kontatu daiteke, hombre. Badaude beste lekutxo sekretutxoak ere bai, baina gehien bat hemen daukagun olaturik bereziena Pobeina da ere bai. Hor itsaslagar justo amaieran ateratzen dena, neguetan ere bai. Ez dakit, tutuak ateratzen dira, mundaka txiki bat bezala, eta daukagun sortea bada hori, igual beste... Ez dakit, Bizkaiko beste leku asko funtzionatzen ari direnean, olatuak dituztenean ere bai hemen oso olatu potenteak eta politak daude, eta oso jende gutxirekin. Oso ondo. Olatu bereziak, baina ez horren handiak, ez? Baina zu ere olatu handietan ibiltzen zara? Zer sentitzen da horrelako Bai, a ber, gainean zauden? Hemen esaten da igual olatu handiak ez daudela, baina badaude ere bai,
baina igual ez dagoena da olatu handiak hartzeko kultura horik, adibidez Sopelan, Meñakos, Punta Galean, dagoen beste komunitate txiki bat, ni komunitate txiki hori ikusi nuen eta hasi nintzen txikitatik, 14, 15 urtetatik bertara joaten ikusten pixkanaka eta ikusi nuen nola sentitzen nuen beldur hori, ez zela beldurra, adrenalina hori egiten zidala egunero nola superatzea edo nire burua gainditzea. Eta uste dut hori egunero egiten dugun surfa, baino askoz adrenalina edo gehiago transmititzen nauela. Esan daiteke apur bat zoro ere basaudetela, surflariak? Beno, bakoitza bere gauzetan zoroak gara. Azkenean maite dugun zerbait da eta ez dakit, beste batzuk mendietan korrika ematen dituzte pila kilometro ere bai eta nik ikusten dut hori nola, imposible edo ez dakit, oso jende potentea dela. Eta beste batzuk uretan eta olatuetan ibiltzen gara. Sentitzen duzue kontrol hori baduzuela, Bai, azkenean egunero ibiltzen gara uretan eta igual uretan ez dabilen pertsona batek ikusten gaitu eta hauek zoro daude, baina azkenean gure lekua da bertan orduak eta orduak sartzen ditugu eta azkenean da gure normalitatea. Surflaria bazara, baina baita urpekaria ere. Bai. Guazen orain, horretuen Gandorretik urpera. Beti, azkenean bilatzen dudana da uretan egotea, itsasoan. Azkenean hori, surfa maite dut, arrantza maite dut, baina uste dut hori gaur egun surfa baino gehiago harrapatzen nagoela. Eta nolakoa da urraspiko mundu hori? Guretzat, agian noizean behin snorkel edo holan egin dugu, baina ez gara sakonera joan eta ederra izan behar da, ez da? Ederra da, baina ere bai hemen Hondartzan igual ikusten dugunean udan gehien bat, jende gehiago etortzen dela, zaborra ere bai, hemen ikusten duguna gauza bat da eta urazpian ikusten dena da, hori, zeber bat bezala, igual ikusten dela urkanpoan zati bat eta urazpian ikusten da guztia. Azkenean oso ederra da, baina ere bai kutsatzen ari dugu ere bai, baina gero, hortik kanpo azkenean nire burua gainditzeko ez dakit ahalmen hori gehiago aurkitzen dut. Aipatu duzu itsasoan zikinkeria dagoela eta hori surflariek eta uretan esabiltzatenek beti duzue joera hori, horrelako gauzak salatzena. Badauka surfak, itsasoak balorerik lotuta edo erakusten du balorerik? Nire ustez, bai. Ere bai esan behar dut hori gauza guztiak bezala pertsona bakoitzarekin joan behar dela, baina guk azkenean gure kirola naturan bertan jokatzen dugu eta guk maite dugun naturarekiko hori leku hori mantendu behar dugu garbi polita eta azkenean gure bigarren etxea da itsasoa eta hori kutsatuta edo plastikoz beteta ikustea ez gustatzen. Baloreak irakastearena askotan irakasle izaera horrekin ere badoa. Zu esan dugu irakasle zarela, esteritza ikari zenuen, ezta? Baina horretaz gain Larena Surf Centerren surf irakasle gisa aritzen zara, zer egiten duzu zehazki hor? Bai, ni urte asko banabil ja surf irakasle bezala, baina banabil orain 3 urte, 4 urte gehien bat entrenatzaile bezala eta egia esan hemen Larena Hondartzako gazte guztiak ditut nirekin eta nire fundamentu azkenean bada hori surfan irakastea, haiek etortzen dira Larena Surf Centerera surfa ikasteko, gehien bat gainera teknika bezala, haiek ere bai daramate urte asko uretan ja, gazte eta esain gazteak, baina nik beti bilatzen dudana da hori, errespetua uretan eta uretatik kanpo ere bai horrela ezi
eta esaten dudan guztia, pues ez dakit, eskutsatzea, itsasoa errespetatzea, naturarekiko lotura hori, azkenean teknikaz gain ere bai, saiatzen naiz pixka bat hori erakusten gazteei eta hori, eta ez hain gazteei. Irakasle gehienak, behintzat kanpotik ikusita, gazteak zarete. Bai. Eta suposatuko dut batzuek edo gehienek euskaraz dakizuela. Eskaintzen alda euskarazko tailerrik ikastarorik? Bai, gainera, hori gazteak gara, ere bai magisteritxe ikasten duten beste bi Peio Elena ere bai daude, eta gero beste gehienak euskaraz ikasi dugu txikitatik, eta azkenean gure inguruan dabilen zerbait da, eta oso polita izango litzateke hori horrela izatea, baina kurtso eta surf ikastaro guztiak edo gehienak. Pixkanaka joango. Edo pixkanaka, baina vamos, polita izango litzateke, bai. Beraz aukera dago surf. Bai, ez hori da, gainera eskolak etortzen igual direnean beste eskola batzuk, mehatxaldeko, ez dakit, Gallartako edo Trapagraneko beste eskola batzuk ere bai ez dakit, edo Portugaleteko, gogoratzen dut etorri direla hori ikastaroak euskeraz eskatzen. Hori esan behar nizun, aipatu zenidan behin, surf eskoletara, edo barkatu eskoletara surfa eramateko egitasmo bat baduzuela. Bai. Zertan edatza edo kontatu alduzu? A ber, orain arte hori esan dudan bezala, guk euskaraz ikastaroak emateko ahalmena daukagu eta eskatzen den zerbait da, baina badaukagu proiektutxo bat, orain idazten ari garena eta igual joateko beste mehatxaldeko eta eskerraldeko eskola guztietara produktu hori ez dakit erakusteko eta ere bai surfa, extraeskolar edo ez dakit gehiago sartzeko gure ez izateko soilik igual saskibaloia, futbola eta horrelako kirolak bezala gehien bat ikusten direnak, baina surfa ezagutzera emateko. Hori da. Albo batera utziko dugu orain surfa, jauzi egingo dugu, azken hilabetetan euskaldunen artean ezagunago egin zaituen horretara, ez? Bale. Izera. Hor, hondartza gutxi. Hondartza gutxi, irlatxoak, bai. Baina horrelako hondartzak ez. Nola bururatu zitzaizun konkisera joaten? Ez dakit, gainera, nik ja neraman igual Patagoniako konkisa bukatu zenetik igual ikusi barik, eta pasadan urtean Asier Gallartako beste lagun bat ikusten, gurasoak ikusten zuten konkisa, baitu, Lander, Asier dago tal, bueno, ikusten hasi nintzen berriro, eta jaitarekin, zuk abestu zu egiten, zuk, no aguantaz dal, baina, ere bai, legunekin hitz egin nuen, bideotxo bat egin, inoiz, ez dut castinga egin inoiz, ez ezer, eta bideoa egin genuen, bidali genuen hori, igual esperantza askorik gabe, eta hori justo Australian nengoen, eta deia jaso nuen, eta hori Australiatik, Larena hondartzara eta Larena hondartzatik Karibeko hondartzetara. Eta dirudiena bezain gogorra da konkis? Bai, esango nuke ikusten dena baino gogorragoa dela. Gero telebista beste gauza bat da. Azkenean telebistan, esan nahi dut, guk igual egun batean 24 ordutan gertatzen dena, telebistan 2 ordutara mozten dela. Eta gainera, bakoitzaren esperientzia ez da ateratzen. Azkenean talde handi bat gara hasieran, baina ikusten den baino askoz gogorragoa. Eta zer da gogorrena? Gogorrena, nire ustez, badira geratzen diren, bertan zaudenean, geratzen diren ordu solteak, bada igual frogak egin eta gero, igual zerbait, ez dakit, egunero, gehienez, ez baduzu irabazten eta abentura osoan janari irabazten baduzu, izango da janari bat, hemen gozaltzen dugu, jaten dugu eta faltzen dugu. Bertan, igual, irabazten baduzu, daukazu horietatik bat, egun batean, gehienez, igual, 5, 4, depende de la ruleta. Eta, daukaguna gehienetan da hori, poltsa bat, sardina edo kabaiarekin, 10 lata, 5 barrita, eta horrekin jokatu behar duzu abentura osoa. Niretzako bizi dudan gauzarik gogorrena izan da. Eta konkisa, aurtengo edizioa
kontuan hartuta edo jorratuta. Jendeak zu favoritotzat zintuen, eta esan merituak egin zenituen hasiera batetik, erakutsi zenuen gaitasun hori. Horrek lagundu dizu, ala kalte egin dizu? Taldeen barruan ez dakit asko lagundu didan, zeren eta justo hori unifikazioa esen egon, taldeak banatu zituztenean, favorito hori egin zidan, favorito joera hori egin zidan lehenengo duelora joatea. 3 pertsonetan gainera 2 etxera joan ziren, eta ez dakita oso lagungarria den. Beraz... Alde batetik bai, telebistan oso ondo geratzen da, baina bertan ez da oso ondo geratzen. Eta urratzez urratz, azkenean finalera llegatu zinen. Zoritxarrez 3., 4. hor... Bai, hor geratu ginen. Geratu zinen Ismarekin batera. Bai. Uneren batean zure burua irabazle gisa ikusi zenuen? Esan bezala, nik nire burua egunez egun ikusten begiratzen nuen. Egia esan nire indarra ez egoen halako frogetan. Inoiz ez dut horrelako frogak, nik beti egon naiz, ibili naiz uretan eta itsasoan, eta niretzako gauza berria zen. Beraz, nire helburua zen ahal nuen hoberen egitea, disfrutatzea, eta gero nire jendea disfrutatzea egitea ere bai. Eta ikurrina ekarri izan banu, izango litzateke, nire ametsa. Baina nik oso posik ailegatu naizen lekura, jendea gainera ikusi dudalako nirekin egun guztietan laguntza hori, apoio hori izan dela, gehiena, eta hori, ikusi nintzenean hor, finalera llegatu nintzenean, noski baietz ikusi nuela ja nire burua, irabaztera zoaz. Baina esan dudan bezala, hainbat faktore daude egiten dizutenak, gauzarik txikiena, igual minutu bat galtzen duzu, eta ja galtzen duzu hori tirolinara joateko aukera hori, bai. Eta azkenean Mikelek irabazi zuen, merezita? Oso merezita. Mikel oso potentea zen, nik hasieratik ikusi dio pixka bat hori bere perfila oso potentea zela, gero egin dituen hori dueloak eta guztiz, norbait merezi bazuen bera zen. Baina, azkenean guztiak irabazi nahi dugu ikurrina eta guztiok ez dakit, horretatik gainera finalera ailegatzean, zure burua ikusten duzu irabazle bezala eta bultzatu behar duzu horretarako, bai. Ezen ioten erraz jarri behin. Ez. Eta zertan da lagungarria konkiz bezalako esperientzia bat zuretzat eta pertsona batentzat zertarako izan daiteke lagungarria? Pertsona batentzat, soilik esperientzia bizitzagatik ja merezi du. Esan beharra dut, ezoaz zela bertara ondo pasatxera eta bidai bat egitera, basoaz sufritxera eta sufritxera asko. Gehien bat psikologikoki. Nik uste dut, egun batetik, 180 dela burua eta bestea fisikoa. Zure burua ondo jokatzen badu, ondo joango zara abenturan zehar. Gero ere bai, minimo batzuk izan behar dituzu frogak egiteko, pixka bat prestatuta egon behar zara, baina burua da gehien bat jokatzen duena, eta hortik gero, aurrera bazoaz, hainbat helburu eta hainbat traba pasatzen dituzu, beraz ikasten duzu, eta egunero ikasten duzu zerbait, eta gainera ikasten dituzu gauzat, zutaz, igual ez zenituela ezagutzen. Azken galderatxo bat, proiekturen bat duzu buruan une honetan? Orain ikasten eta arrantza egiten gelditu gabe. Olatuak ez daudenez, ere bai surf eskolan ere bai izan dudan bezala proiektutxoak aurrera eramaten, lan egiten, eta bizitzen ari garen egoeragatik, nire buruan hainbat abentura eta hainbat proiektu berriak zeuden, baina oraintxe bertan badaude geldirik. Kontatu digute, anekdota moduan, zure birra mamari edo
la vasca deitzen ziotela zergatik. Bai, ere bai, familian euskara oso gertu egon da, nire amona ere bai asko hitz egiten zuen euskeraz, baina Frankoko ere bai egoera horrengatik galtzen joan zen nire familian euskara, baina birramona ere, hori, Seberioko aldekoa zen, eta etorri zen hori mehatxaldera lan egitera, nire amona ere bai hori La Polvoran dinamita kartutxoak egiten lantzen zuen, eta eske haiek euskeraz hitz egiten zuten, gaztelania hitz egiteko zailtasuna zeukaten. Landerri zerbait geratu zaio, ezta? Bai. Zerbait geratu da, baina gustatuko litzaidake askoz gehiago geratzea. Oso ondo, hori bakizu. Zure esku dago eta hori da. Azaroan etorriko den euskaraldiarekin lortuko dugu. Gure guztion eskuan dago, bai. Bueno, Lander, mila esker, izango dugu zure berri sare sozialetan eta bar, eta besterik, Segura, eski, eta bestela badakizu non nabilen. Seguru. Guretan seguro. Eta hauze izan da dena, gogoratu, euskaraldia amaitu bitarte ibiliko garela elkarrizketak egiten, eta zuen zain gaudela. Agur!